Bida, klasean neola oin dela urte pila bat Mario Zubiagak Mourinho Real Madrileko entrenatzailea zanen zenbateko eragina eukizun, Kataluniako independentismoan zenbateko eragina eukizun aipatzen zuen. Eta aipatzen zuen futbolak politika iten dula eta politika eragiten dula. Eta hori ikusi genuen iaz, EH Bilduk Sevillan ere jarri zuenean hauteskundetarako kasu hortan Osasunak jokatu zuen finala, bazegon Reala Championsera sartze balmazan edo sailkatze balmazan EH Bildurin mesede egingo ote zion. Bueno, futbolak eragina du eta oraingoan ere eragina du eta ikusi besterik ez dago, Pello Otxandiano ustez ez Arabako zerrendetan lehenengo di joana, naiz eta bera Bizkaitarra izan, badoa Donostiko mitin batera eta ateratzen diote bideo bat Atletikeko bufandarekin, ez? Bueno, horrela, Zurine Rodríguezek esan dezun, gorpuztezura nolabait hiru lurraldeen kohesioa eta Atletiki referentzia egin, Atletikek, historia handia eta lurrarekin harreman handia duen, edo mistikoki edo mitikoki lurrarekin harreman handia duen taldera. Eta ikusi da EAJak ere hor nola jokatu dituen. Denek, baina horre EAJak badu, miren etxe bestek esaten zuen bezala, posizio bat, gobernuan egotearen posizioa, lehendakaria ara jutearena, harrera egitea udaletxean ostegunean eta barreta bat. Errespetu instituzionala aldarrikatzera ere joan zen Urkullu, baina hori akaso datorren egunerako utziko dugu Maider, gaur denbora agortu zegulako, hauteskunde kanpainako elkarrizketa hori tartere egin behar digulako. Emakumezkoen Gipuzkoaren finala segitzeko asmorik baduzu? Bai, eta berez asmoa juteko, lo que pasa que oraindik ez digute esan nondan, así que... Horixe, gaurko kolpez-kolpeko aldarrikapena nola den posible oraindik ere ez jakitea, emakumezkoen finala noiz jokatuko den, Euskaldun eta Katalanak izango direla gainera aurrez aurre. Tira, besterik ez, Maider, eskerrik asko gabon pasan, laizter arte. Eta gainontzean zuei ere agur esango dizugu gaur arrapalada batean bagoazelako, baina kultura aipamena egin gabe ez gara joango, talde zarauztarra gaur bukaeran albiste, anestesia talde itzuli egin delako holtzara, eta eragozpen eta hainbat konturen ostean berriz ere Lapurdin estreinua eta azken heriotza bira martxan dute honezkero, eta talde buruak Mikel Anestesiak berak esan duen bezalaxe, Lapurdiko holtza gainean biarritzen atabalen, anestesia ez da sekula iruko, gu ere ez, astonetan eta gaur behintzatez, bihar ere bueltan izango gaituzuelako. Gabon pasa, mila esker. Lauko aurrekontua bozkatu du Euskararen erakunde publikoak, iazkoaren berdina. Euskararen aldeko hizkuntza politikari diru gehiago ez ematea erabaki du gehiengo zabal batek, hala nola Maider Beotegi Euskararen erakunde publikoko lehendakariak eta Antxon Kurutxarri Euskal Hirigune Elkargoko hizkuntza politikarako lehendakari ordeak. Alain Iriarte Euskal Elkargoko ordezkaria izan da kontra bozkatu duen bakarra, abstentzio bat ere izan da. Ondorioz, Euskararen erakunde publikoa osatzen duten erakundetako partaidek ez diete erantzun euskalgintzaren azken hilabeteetako deiadarrei eta eskaerei. Labek bere 50. urteurreneko ekitaldia egin du Bilboko Euskalduna jauregian sindikatuko 400 kide eta hainbat gonbidaturen aurrean. Ekitaldian zehar 5 hamarkadetako ibilbidea izan dute hizpide eta sindikatuko kidegoari aitortza egin diote Labek 50.000 afiliatuen langa gainditu duela jakinaraztearekin batera. Gazako gerrak 6 hilabete bete zituen atzo eta Israelgo armadak orduan jakinarazi zuen tropak zerrenda hegoaldetik atera zituela. Horrek zalantzak eragin ditu hurrengo pauso militarren inguruan, baina espekulazioak ugaritzen ari diren honetan, Israelgo estatu nagusiko buruzagi Herzi Halevik argitu duenez, soldaduak berriz elkartu
elkartzen ari dira eta mugimendu horrek ez du eragingo helburuak aldatzea. Ale biko hartarazi du asko falta dela gerra amaitzeko. Jose Antonio Ardantza lehendakaria hilda 82 urterekin. Azken hamarkadetako Euskal Herriko politikagintzan eta batez ere Eusko Alderdi Jeltzalean itzal handiko gizona lehendakari izan zen 1985 eta 1989 urteen artean eta besteak bestea Juria Eneko ituna bultzatzeagatik gogoraratuko da. Nere agindua ondo betetzea zindagin. Ja kontzientziatuta, ni euskalduna naiz, ni herri baten kidea naiz, herri hau dago zapalduta, ez dago eskubiderik herri bat osorik zapaltzeko, eta orduen herri horren eskubideak defendatu. Gabon deizuela guztioi, gaurkoan futbola dugu izpide izan ere Atletiken garaipena dugu albiste, ezta Paul? Gaur apirilaren 8 astelena izanik Bilboko oraindik asteburuko ajearekin jarraitzen du Bizkaiko hiriko talde txurigorriak Errege Koparen finalean garaipena lortu zuen Real Mallorcaren aurka Sevillan eta Baian eta bai hemen ikaragarria izan zen bizitakoa. Egundoko pantaiak jarri ziren Euskal Herriko herri eta hiri desberdinetan eta Sevillako hirigunan ere Atletik hiria deritzon espazioa sortu zuten. Emozioa zirrara eta ilusioa bizi izan zuten hemen. Kopako finala irabazi ostean, ostegunean zarkatuko du Gabarrak Bilboko itxasadarra, ezta Paul? Bai, hala da, zapatu larun bat honetan, Bilboko Athletic Klubek Real Mallorcaren aurka jokatutako Errege Koparen finalean garaipena lortu zuen eta ostegun honetan Gabarrarekin ospatuko dute Bilboko errekan zehar. Baina hori ukatu egin zitzaion emakume talde zurigorriari 2016 urtean, baita Euskal emakume taldeak titulua jaso duen azken 5 aldietan ere. Egoera honen aurrean emakumezkoek tituluak Gabarrarekin ospatu ahal izateko eskaera egin zuten, baina 30.000 sinadura baino gehiago jaso ziren arren Euskal talde kuadroak ez zuen iritziz aldatu. Bilboko Athletic Klubek Real Mallorcaren aurka jokatutako Errege Koparen finalean garaipena lortu zuen 40 urteren ondoren. Garaipen horrek beste sari bat eman dio Euskal Klubaren beira arazei eta Gabarra ontzian egingo dute ospakizuna ostegunean. Hori ukatu egin zitzaion emakume talde zurigorriari 2016 urtean, baita Euskal emakume taldeak titulua jaso duen azken 5 aldietan ere.
Une hartan Josu Urrutiak zuzentzen zuen klubaren eseskoak eztabaida piztu zuen eta alderdi politikoetara, hiriko alkatera, emakumaren euskal erakundeko zuzendariarengana edo Kirol Kontseilu Goreneko lehendakari Miguel Cardenalengana iritsi zen. Azken honek Athletic kluben erabakia ezagutzean adierazi zuen ospakizunak eta merezimenduak berdinak izan behar dutela gizonezkoen eta emakumezkoen kirolerako. Azkenean Bilboko klubak omenaldi ekitaldien programa argitaratu zuen eta Begoñako Basilika, Bilboko udala eta Bizkaiko Foru Aldundia bizitatu zituen baina gabarra gabe. Ordezkari publikoen adierazpen hori ez gain, jokalariek itsasadarrean titulua ospatzeko eskaera bat jarri zen martxan eta 30.000 sinadura baino gehiago lortu ziren arren ez zien iritzirik aldatu Euskal Kuadroko agintariei. Gabarrarekin segi 160 eta 52 traineruk lagunduko dute dagoeneko uretan dagoen Gabarra ostegunean eta bide beretik guk saio berezi bat egingo dugu hau ospatzeko. Eta futbol partidak eragin duen euforia horretatik egunerokora bueltan politika gaietan esan dugu lerroburuetan ere Jose Antonio Ardantza Eusko Jaurlaritzako lehendakaria gaur hilda bere etxean. Nere agindua ondo betetzea zindagit. Tristea da gaurkoa. Bai alderdi hau osatzen dugunentzat eta baita herri honentzako ere. Erreferente bat galdu dugu. Euskadik iparrorratz garrantzitsu bat galdu du. Asko erakutsi zigun Ardantza lehendakariak. Bake gizona ezberdinen arteko akordioetan sinistu egin zuen lehendakari bat izan zen Ardantza lehendakaria. Senitartekoei, bere alderdikidei eta baita ere bere gobernukideei nire besarkaderik ez duena maitasunez eta errespetuz beteriko besarkada. Politikan jarraituz Eusko Legebiltzarrerako bozen kanpaina hasi da futbolaren itzalpean. Ez da bidezkoa. Herri eta eskualdeen garapena herri kohesiorako ezinbestekoa da. Eusko Alderdi Jeltzalearen garapen ereduan zutabe dira herri eta eskualdeak. Osakidetzak behar du gobernantza eredu berri bat. Gobernantza berri bat, profesionalekin batera jarri behar da berriro zutik osakidetza. Izan ere, profesional horiek dakite osakidetzan zerk funtzionatzen zuen, zerk utzi dion funtzionatzeari eta zergaitik. Gurea gu guztiona den espazio bat, eta ez edozein espazio publikorik aberatzena, importanteena Euskal Herrian daukaguna, Urdaibaiko padura, Urdaibaiko marismak, zer egingo ditu privatizatu partikular batzun intereserako. Euskadiko herri eta hiriak bizitzaz beteta egoteko, auzokidez beteta, gobernatzen dutenek ezin dute turismo basati eredu baten alde egon. Gure ekonomia hobeto joan
eta kalitatezko enplegua sor dezan. Gure ekonomiaren digitalizazioaren erronkari aurre egingo dion industria politika behar dugu. Osasunaren nazioarteko eguna izan zen atzokoa eta sarek espetxean larri gaixorik dauden pertsonengan jarri du arreta. Ohar batean adierazi duenez, inorratzean uzten ez duen osasun sistema unibertsal baten alde egiten dute. Oroimen historikoari dagokionez, Nafarroa memoriaren aldeko hainbat elkartek erorien monumentu faxista eraistea eskatu dute memoria demokratikoaren alde. Erorien eraispenaren aldeko elkarteek min konponezineko kuadroen erakusketa prozesionatua egin dute. Erorien monumentu faxista eraistea eskatu dute memoriaren aldeko elkarteek. Frankismoaren krimenen gorazarrerako eraikitako erorien monumentua eraistea memoria demokratikoaren alde egiteko bide bakarra dela aldarrikatu dute elkarte hauek, eraikinaren resignifikazioa baztertzen duten bitartean. Koldo Amatria Orreaga Fundaziotik ekitaldiaren nondik norakoak azaldu ditu. Gaur hasiko gara gure ekitaldiak antolatu ditugu batzuk apirila hontan eta hau da lehena eta aurkeztuko ditugu urtasunen irudiak eta kolektibo bakoitzak bat eramango du eta azalduko da zer den kuadro bakoitza, zer irudikatzen du. Joan den otsailean, Nafarroako 21 elkarte eta kolektibo memorialistek manifestu bat aurkeztu zuten erorien eraispenaren alde. Gaur egun 26 dira jada, eraildako eta errepresaliatutako pertsonen 509 senideren zerrendaz gain. Era berean, bilera instituzionalak hasiko dituzte. Koldo Amatriak Martin Zabaltzaren jarrera salatu nahi izan du. Bestalde, haien iritzia azpimarratu du, argi utziz, eraisketa ezinbestekoa dela. Eraistearen aldeko elkarteek adierazi dute laster beste ekintza batzuk egingo dituztela. Apirilaren 18an Udaletxe plazan antzez lan bat eginen dute eta Martin Zabaltzaren dimisioa eskatuko dute ere. Nafarroan segiz sakanaragoaz, bertan Nafarroako gobernuak auzozantzaile proiektu pilotua bultzatuko du. Nafarroako gobernuak auzozaintzaile proiektu pilotua bultzatu du Sakanan adineko pertsonen bakardade arriskua murrizteko. Gizarte berrikuntzako teknoadineko landa proiektuak inguruko 3 gizarte zerbitzuetako mankomunitatekin eta udalekin elkarlanean abian jarritakoa, landaremuetan gizarte zerbitzuak indartzeko asmoarekin sortu da. Adinekoek beren etxeetan ahalik eta denbora gehien egon daitezen behar den bizi kalitatearekin. Horretarako modu berritzailean konbinatzen ditu datuak aztertzeko eta geoerreferentziakorako estrategia teknologikoak eta gizarte zerbitzuekin lotutako komunitate zaintza tradizionaleko dinamikak bultzatzen ditu. Bakardade egoeran dauden pertsonengan gerturatzea du helburu proiektuak. Komunitatearen inplikazioa funtseskoa da proiektuaren funtzionamendurako. Auzozainen figura baitua barne. Auzozainak izan daitezke adineko pertsonen beharrizanekiko sentikorra den edozein pertsona, merkatarien, osasun langileen edo bizilagunen artetik. Amaia Iriarte proiektuaren zuzendaria eta koordinatzaileak proiektuaren arrakasta eta harrera ona azpimarratu du. Beraz, diagnostiko komunitarioaren lehen fasearen ondoren, apirila honetan informazio sistema integral bat edatzea aurre ikusten da. Ura osatzen duten eta proiektuan euren borondatez parte hartzeko prest dauden adineko biztanleen analisia erraztuko duena.
Lizarran Sugarra gaztetxeak udalaren eta Nafarroaren gobernutik jasotako jarrera errepresiboa salatu du. Lizarrako Sugarra gaztetxetik dei egiten diete bai Nafarroako gobernuari bai Lizarrako udalari gaztetxearen aurkako jarrera errepresiboarekin amaitzeko. 2018an Sugarra gaztetxea okupatu zenetik etengabekoak izan dira identifikazioak eta isunduak izateko mehatxuak. Oraingoan udaltzaingoaren mehatxuak bete dira eta Nafarroako gobernuak zein Lizarrako udalak 3 isunekin zigortu dute gaztetxea. Guztira 12.300 euro batzen dituztenak. 2018an gaur egun gaztetxeak kokatzen den eraikinaren osotasuna okupatu zen 10 urte utzik zeramala. Testuinguru horretan negoziazio mahai bat abian jarri zen Nafarroako gobernuarekin eta Lizarrako udalarekin. Ordudanik Lizarrako gazteen topaleku bihurtu da espazio hura. Modu berean kolektibo askok erabiltzen dute espazioa. Aipatutako guztiagatik gaztetxekoek uste dute gaztetxearen aurkako erasoak proiektu alternatiboak eraikitzen dituen gazteria kritikoaren aurkako erasoak direla. Eider Caballerok Nafarroako gobernuan eta Lizarrako udalean begirada jarri du. Hortaz, Nafarroako gobernuari eta Lizarrako udalari exigitzen diegu Sugarra gaztetxearen aurkako jarrera errepresiboarekin amaitzea. Hau da, errepresio ekonomikoa etetea, espazioa eta bertan egiten diren jarduerak ez zigortzea. Polizia jazarpena eta espazioan parte hartzen duten pertsonen identifikazioak gelditzea. Horregatik guztiagatik, Lizarraldeko pertsona guztiei dei egiten diegu Sugarra gaztetxea defendatzeko eta honen alde mobilizatzera. Lizarrako jarduera soziokulturalaren erreferentetako bat den heinean. Bereziki, dei egiten diegu gazteei. Desmobilizatuak nahi gaituzten arren, espazio autogestionatuak defendatzen jarraituko dugulako. Horregatik guztiagatik, Lizarraldeko pertsona guztiei dei egiten diete Sugarra gaztetxea defendatzeko eta honen alde mobilizatzera. Lizarrako jarduera soziokulturalaren erreferentetako bat den heinean. Ingurumen gaietan Nafarroako baso suhiltzaileekin bildu da Hamaika telebista. Entzun. Azken hilabetean nahiko korapilatsua izan da Nafarroako baso suhiltzaileen artean. Urteak daramate estabilizazioa eskatzen haien kontratuetan. Hala ere, haien benetako lana ezagutzen dugu. Horretarako Kordobilan duten lan nabera hurbildu gara haien lana zertan datzan gertutik ezagutzeko. Haien ohiko lana uholdetan eta baso sutetan aritzea izaten da. Izan ere, neguan langile gutxiago dauden arren, Nafarroko iparraldetik ibiltzen dira mendia garbitzen, plantazioak babesten eta nola baiteko suteak itzaltzen. Haien lanaldia ez da jarraia, beraz, ez dituzte 12 hilabeteko kontraturik. Neguko eta udako kanpainan banatzen dira. Neguan zehar, 42 langile daude, urtarrilatik ekainera irauten duen kontratuak. Udan bestetik 159 langile izatera iristen dira, uztailetik urrira egoten direnak. Iñaki Lizarbe baso suhiltzailetako bat da eta haien kontratuen nondik norakoak kontatu dizkigu. Jende batzuk daukagu kontratazioan indefinido diskontinuo, ez? Plaza horiek gehienak ateratzen dira estabilizaziora. Dira 137 plaza. Gero, ze gertatzen da, 4 hilabete kontratuarekin, jendea gustokoa du lana eta egoten dira agian 4, 5, 6 urte, baina jende azkenean behar du gehiago, orduan jendea joaten da, ez? Normalean berritzen da plantilla eren bat urtero, ez? Orduan, hori zer esan nahi du, formakuntza egin behar da urtero, formakuntza persona berriei, eta hori azkenean kosto bat da administraziorako, eta ere bai guretzat inseguridade punto bat, zeren langile berriak esperientzia ez dutenak ikasi behar dute eta jakin behar dute zer den zute bat. Naiz eta betidanik existitu den lana izan, 2012 urtean Nafarroako gobernuak suhiltzaile plazak sortu behar izan zituen. Plaza horiek egonkortzeko prozesuan daude orain, epai judizial batzuen ondorioz. Epai horien arabera, baso kanpainen beharrak betetzeko egiten ari ziren kontratuek lege iruzurra eragiten zuten, eta haien lanharremana finkotzat edo aldizkako mugagabetzat jotzen zen.
Arrez gero eta orain arte, Nafarroko gobernuak ez du inolako jarduerarik egin plaza horietan eta lanaldi partzialak dituzte. Gu ikusten dugu, estabilizazioa da prozeso bat Europatik etorri dela, gero badago estatu mailako lege bat, eta gero Nafarroan egin zuten beste lege bat. Orduan, estabilizazio prozesua egin behar da bai ala bai. Orduan, gu uste dugu egoera ezin hobea dela, aprobetxatzeko eta gure plazak ez bakarri finkotasuna bermatzeko, baizik eta ere bai gure lanbide eta gure lanpostuak duinak izateko eta eukitzeko kontratazioa urte osoan. Eta gero, urte osoan esaten dugunean, 300 eta 365 egun, hori da gure simbolo nolabait, eta esaten dugu zeren lana. Prebentzio neurrien garrantzia azpimarratu du Iñakik. Beharrezkotzat jotzen dute neguan prebentzio neurriak egitea udan suteak ekiditeko. Gu ikusten dugu ambizio falta dagoela prebentzioaren arloan. Eta gu ikusten dugu han badago lan pilo bat egiteko Nafarroan. Nafarroa da komunitate bat txikia, beste batzuekin konparatuz, eta ni uste dut, gu uste dugu egin dezakegu lan oso ona prebentzioan, baina ez badugu egiten, azkenean gertatzen da, hori 2022an gertatu zena, egia erran behar da, egon ziren 5 sute aldi berean, eta bakarrik 2 sute horietatik kolapsatu altzutela. Beraz, zuzendaritzarekin bilera asko egin ostean, suhiltzaileek benetako mahai bat sortzea eta gai honi heltzea eskatzen dute. Bestela, haien dinamikekin jarraituko dutela azpimarratu dute. Nafarroako basoko suhiltzaileetatik Gipuzkoako basogintzara goaz. Gipuzkoako basogintzari eta baso politikari buruzko ponentzia abiatu dute. Gipuzkoako basogintzari eta baso politikari buruzko ponentzia abiatu dute batzar nagusietan. Basogintzaren sektorea ezagutzen duten 35 adituek beren ikuspegia aurkeztuko dute uztailera bitarte, eta hainbat esperientzia partekatuko dituzte, arlo horretan lurraldeak etorkizunean izango dituen erronkei aurre egiteko. Helburutza dute egungo basoen eta basogintzaren egoera zehatza ezagutzea, eta etorkizunean basogintzatik espero den aztertzea. Gakoa dago ponentzio honek aztertzea eta definitzea Gipuzkoako errealitateari atxikitutako basogintza zein izan beharko lukeen, ez? Hala, saio hauetan landuko diren alderdietako batzuk izango dira belaunaldien arteko errelebo falta gero eta handiagoa, eta ondorioz basoen kudaketa bertan behera uztea. Edo gizartea gure baso ingurunearen zaintzari dagokionez hurbiltzeko eta sentsibilizatzeko beharra. Baina horri ekiteko lehendabizi jakin behar da Gipuzkoako basoaren errealitatea zein den. Horretarako ponentziaren lehen saioan Xabier Arruti lurralde oreka berdeko diputatua izan da. Gipuzkoa lurralde osoak 200.000 hektareako azalera du. Eta horietatik 121.000, ia 122.000 hektarea basoa dira. Legia, Gipuzkoako azalera guztiaren 162 ia basoa da. Eta norena da baso hori? Ia dena jabetza pribatukoa da, 180 jabetza pribatukoa da. Eta gaur egun lurraldeko azalera osoaren 161,6 da basoa. Bestalde diputatuak nabarmendu du lurraldean inventariatutako 33 zuhaitz espezie baino gehiago daudela, eta espezie horien landaketa sakabanatuta dagoela lurralde osoan zehar, barietate bakarreko gune handirik egon gabe. Gaur-gaurkoz gainera basoaren bilakera ikusita Gipuzkoan baso kopuruak goruntz egin du, 4.000 hektarea gehiago daude duela 25 urtetik. Ildo horretan Arrutik azpimarratu duenez klimaldaketaren erronkaren aurrean lurralde oreka berdea, espezien aniztasuna eta gure basoen zaintza eta kudeaketa jasangarria bermatuko dituzten neurriak landu behar dira. Eta horretarako abiatu dute basogintzaren eta baso politiken ponentzia hau, erronkei aurre egiteko interesgarriak izan daitezken ikuspegiak eta kasuak aztertzeko. Guztira hainbat erakunde, unibertsitate, gobernuzkanpoko erakunde eta sindikatutatik datozen 35 adituek beren ikuspegia partekatzea espero da, astero uztailera bitarte, batzarkide taldeen aurrean.
Ingurumen gaiekin loturik, baina ekonomiara salto eginez, Loiuko aireportura joateko lurraldebus autobus zerbitzuetako tarifak 3,55 eurotara pasa dira mugitxarteletan. Gero eta gehiago bidaiatzen du gaur egungo gizarteak, autozen garraio publikoz. Horien artean, helmuga urruti baldin badago hegazkina aukeratzen dute bidaiari gehienek. Azken urteetan asko hazi da gainera hegaldi kopurua. Baina aireportura joateko zein bide aukeratzen dute bidaiariek. Askok eta askok autobusa hautatzen dute. Gipuzkoarren kasuan baina Loiura joateko 10 eurotik gora kostatzen zitzaien lehen. Aurrerantzean ordea bada aldaketa bat. Loiuko aireportuarekin konektatzen duten lurraldebuseko lineak 17 eurotik 3,35 eurora pasa dira mugi pertsonalizatuarekin. Donostiatik aireportura bidaiatzen duen pertsona batek urtarrian onartutako 150ko hobariarekin 3,35 euro ordainduko ditu mugi txartel pertsonalizatuarekin. 4,39 euro ordainduko ditu berriz mugi anonimoarekin, eta mugigabeko txartelak berriz 12,80 euro, egungo 17 euroan aldean. Kontuan izan behar da gainera Loiuko aireportuarekin konektatzen duten lurraldebuseko lineak 350.000 erabiltzaile baino gehiago izan zituela 2023an. Aurrerantzean erabiltzaileek berapen handiak izango dituzte mugirekin. Hala nola Donostiatik, Zarauztik edota Debagoien eta Debabarrenako, Arrasate, Bergara eta Ibartik doazenek. Aukera hau izan da zuzein nahiago duzu, autoz joan ala garraio publikoa erabili eta modu jasangarriago eta merkeagoan iritsi zure helmugara. Ekonomia gaietan segiz, Alabes taldeko presidente ohia auzi eslari deklaratu dute gaur, haren kontra hasitako epaiketara ez baita azaldu. 2005 eta 2007 urteen artean klubeko presidente aritu ostean 24 milioi euroko zorra utzi zuen Petermanek. Alabeseko lehendakari ohia ez da auzitegietara aurkeztu bidegabeko jabetzagatik irekita zuen epaiketara. Babesak adierazi duenez, osasun arrazoiengatik. Jose Nereok Petermanen aholkularia zen akordea agerraldia egin du Arabako auzitegietan. Aurkeztutako osasun agiriak nahikoak ez direla eta akusatuak bere lokalizazioa nahita zaildu duela adierazi du fiskaltzak. Hortaz, Arabako auzitegiak Petermanen ez egotea justifikagarria ez dela erabaki du epaiketaren atzerapen eskaera ukatuz. Gainera, Alabeseko lehendakari ohia auzi iheslaritzat jo du epaitegiak eta nazioarteko atxiloketa agindua ezarri du bere kontra. Haratago, Jose Nereoren babesak eskatutako atzerapena ere ukatua izan da. Beraz, aste honetan zehar izango den bisitak bakarrik Nereo izango du akusatu moduan. Epaiketa aste artera atzeratu da. Bigarren akusatuak eta fiskaltzak akordio bat negoziatu dezaten. Fiskaltzak, Deportibo Alabes klubekoak ziren 3.161.000 euro bere ganatzeagatik 7 urteko espetxe zigorra eskatzen du Nereo, Peterman eta bere emazte ohiarentzat, naiz eta azken hau ezin izan duten lokalizatu. Deportibo Alabes klubak ordea, 9 urteko espetxe zigorra eta 4 milioi erantzukizun zibil moduan eskatzen ditu. Kiroletara itzuliz, zer dugu Jon? Kaixo, zer moduz, kirolari dagokienez Atletikek 2023-24 denboraldiko Errege Kopa irabazi zuen larun batean Sevillako Kartuja futbol zelaian, finalean Mallorca mendean hartuta. Bilboko taldeak hala Kopako txapelketan lortu duen 25. titulua erdietsi du, aurrekoa duela 40 urte irabazi zuen 1984an. Atletikeko 70.000 bat zale izan ziren Andaluziako hiriburuan Kopako finalaren harira, eta horietatik 40.000 bat izan dira Kartuja zelaian. Azken horiek bertatik bertara gozatu ahal izan zuten Bizkaiko taldearen garaipenaz. Finala penaltietan erabaki zuten, partida bat eta bat amaitu zen. Dani Rodríguezek egin zuen 1-1 Mallorcarentzat 21. minutuan, eta Oian Sanzetek jarri zuen 1-1 50. Zurigorrientzat, eta luzapenean esen beste golik izan. Horren ondorioz, tituloa penalti jaurtiketetan erabaki zuten. Julen Agirrezabalak bat gelditu zuen, Mallorca kanpora beste bat bota zuen eta Atletikek denak sartu zituzten. Raul García, Iker Muniainek, Mikel Bezgak eta Alex Berrengerrek asmatu egin zuten Kopa Bilbora bidean jartzean.
Atletiken garaipena dela eta ostegunean Bilbon egingo dute ospakizunera begira ekitaldi guztiak. Apirileran 11 izango dira beraz, Gabarra protagonista delarik. Hain zuzen ere, astelen honetan hasiko dira Gabarra Itsas Museunemeko diketik atera eta itsasadarrean uretan sartzeko maniobrak. Tamaina handiko garabi batek altxatuko du Gabarra. Bilboko klubak ohar baten bidez jakinarazi duenez, ekitaldi nagusiak itsasadarrearen inguruan izango dira, Gabarrarekin zeharkatuko baitute 40 urteren ostean. Gabarren aparte, futbolariei harrera egingo diete udalen etxean, udaleko eta aldundiko ordezkariek. Bestalde, Liga Hipermozionean bigarren mailan Eibarrek 2-1 galdu zuen Tenerifen jokatutako partida, eta bigarren tokitik 3. egin zuen bera sailkapen nagusienean. Hortaz, armagileek ez dute baliatu Leganesi aldea murrizteko aukera izan ere, Hipermozion Ligako liderrak puntu bakarra lortu zuen jardunaldi honetan. Amorebietak garaipena lortu zuen ostiralean, Racing de Ferrol aurkako partidan 3-1 Lezaman eta bizkaitarrak jaitsierako postutik irtetzeko puntu bakar batera dago orain. Txirrindularitzan Juan Ayusok irabazi zuen 2024ko itzulia eta Carlos Rodríguezek eskuratu zuen Eibarren jokatu zen azkenengo etapa. Bi txirrindulariak ihes eginda iritsi ziren helmugara. Lehendabizikoak Urkaregi mendatean helmugarako 16 kilometrotara eraso jostean. 3. tokian sartu zen Marc Soler eta 4. izan zen Matias Eskelmose, 41 segundura. Horren bestez, txirrindularia Daniarrak galdu egin zuen liderraren maiota. Eta gainera, Mathieu van der Poel Nederlandarrak irabazi zuen Paris-Roubaix lasterketaren kopien eta Rubeseko belodromoan arteko 249 kilometroko ibilbidea duena. Van der Poel Flandriako turra irabazi zuen pasaden astean eta garaipen sendoa lortu zuen Rubeko belodromoan. Azkenik, saskibaloian, Baskoniak porrota argia jaso zuen Valentziak azken minutuetan markagailuko aldea murriztu arren, 111-101. Dusko Ivanovicen taldea 28 puntuz galtzen izan ziren atsedenaldian lehen zati kaskarra egin ostean. Bigarrenean, arabarren erreakzioa iritsi zen, baina markagailuko aldea handiegie izan zen emaitza eroltzeko. Bilbao Basketek berriz balio handiko garaipena lortu zuen Kanari handiko taldearen aurka, 81 eta 71 miribilan. Keith Horsby garrantzi handia izan zuen azkenengo txampan, 16 eta 4 partxalarekin bilbotarren aldekoa. Gaizalatuz, gure kulturaren eta folklorearen osagai garrantzitsuak dira euskal dantzak, mendetan zehar iraunduen adierazpen kulturalak dantza talde ugari ditu Euskal Herri osoan zehar urte luzetako esperientziarekin. Horren erakusle da duguna Iruñeako dantza taldearen urteurrena, 75 urte bete ditu eta beste horren beste ospatzen jarraitzeko erakusketa bat egin dute. Gaia hitz egiteko Aritz Ibañez Luzarreta duguna dantza taldeko kidea dugu pantailaren beste aldean. Kaixo Aritz. Arratsaldeon. Aritz, ez zaitut ondo entzuten, orain, kaixo Aritz? Arratsaldeon. Orain, esan bezala, Iruñako duguna taldeko dantzaria zarazu, konta iguzu, zer da dantza zuretzat? Bueno, niretzako dantza da bizitzeko molde bat, ez, kasik. Azkenean, txiki-txikitatik hasi nintzeni dantzan, 10 bat urterekin, beraz ja 35 pasa dira dantzan hasi nintzenetik, eta poliki-poliki ohartzen joan nahi zenbat maite nuen hori egitea. Alde batetik niretako plazerra delako musika baten doinura gorputza mugitzea, baina bestetik ere, plazer hori partekatua denean, oraindik ere gustagarriagoa izaten baita, ez? Eta gainera, aintzat hartzen baldin badugu, ez dakit, herri baten gorputz hizkuntza ere badela, eta beraz, dantzan ari garen bakoitzan, modu batean herri hori edo komunitate hori ordezkatzen dugula, beraz, ez dakit, hildo hori guztiak aintzat hartuta, nioen bezala, plazer bate da dantza.
Plazer bat, zalantzari gabe, 75 urte bete ditu parte zaren Euskal Dantza tradizionalaren taldeak, eta oinarri hartuta erakusketa bat zabaldu duzu Iruñeko Kondestablearen jauregian. Hasteko aurkeztu iguzu Duguna dantza taldea. Bueno, Duguna dantza taldea Iruñeko udalak sortu zuen, 1959 urtean, azkenean, udalaren beharretan ere dantza ordezkatzeko. Iruñe izan da, hiri dantzari bat, 16. mendetik daude testigantzak, Iruñean, hiriko festetan, dantzariek parte hartu izan dutenekoa, eta 1959an udalak erabaki zuen bere dantza talde propioa sortzea. Eta ordutik ona, gure dantza taldearen eginkizun nagusia izan da Iruñeko festa egun handietan, dantzaren behar hori betetzea, esate baterako San Ferminetan, Uztailaren 7ko prozesioan eta ondoko udal plazako dantzaetan, berdin Uztailaren 14ean, edo San Fermin txikitan, Batasunaren privilegioan, San Saturnino egunean, edo hiriak arrandia bereziz ospatu behar izan duen edozein festetan. Eta bestela ere, hiriaren ordezkari izan gara munduan zehar urte hauetan guztietan egin ditugun bidaietan. Eta erakusketari begira, zertan datza zuen erakusketak esan berri bezala, 75 urte bete ditu, konta iguzu? Erakusketa ez da beste munduko erakusketa bat ere, gure indarren eta gure aukeren araberakoa dela, esanen nuke. Erakusketa hori batez ere dago osatua irudiz lagundutako panel batzuekin, hor, dantza taldeari buruzko hainbat informazio ematen dira, nola sortu zen, 75 urte hauetan izan duen garapena, bai artistikoki, nola aldatu den dantza taldearen dantzakera esate baterako, edo genero kontuei buruz ere, nola aldatu den taldea, bere garaian hasiera-hasieran behintzat prozesioetan edo Iruñeko ospakizun garrantzitsu horietan gizonezkoek bakarrik parte hartzen zuten, emakumezkoek bestelako emanaldietan, gero emakumezkoak ere gehitu zitzaizkion ikuskizun horiei eta gaur egun esate baterako genero bereizketari gabe dantzatzen dugu, euskararen harremanarekin, soziologikoki eta politikoki ere gizartean nola aldatu den 75 urte hauetan, eta aldaketa horiei taldea nola egokitu zaion, pixka bat olako gaiei buruz aritzen da erakusketa, eta gero ere, hasieran edo lehenago nioen bezala, pixka bat gure lana nola sozializatu dugun, bai gure hirian eta baita kanpoan ere, txikien taldearekin eta bat. Eta panel horietaz gain, ikusentzunezko bat ere prestatu dugu, taldeko, hainbat belaunaldietako kideeri egin dizkiegu elkarrizketak, eta pixka paneletan aipatzen diren kontu horiek pixka modu pertsonalagoan ere kontatzen dituzte, 75 urte hauetan ere guretako zerbait esateko duten objektu fisikoak ere jarri ditugu bertan, eta gure jantzietako batzuk, eta beraz, esaten dugu ez dela erakusketa entziklopedikoa, baizik eta modu batean kaleidoskopikoa, eta pieza txikiz halako ikuspegi orokor bat jaso dezakela uste dugu bertarratzen dena. Garapena da nabarmentzen dena orduan, zuen dantza taldearen garapena, behar batetik hasi dela esan duzu, eta gaur egunera begira bestelako irudi bat topa dezakegu, ezta? Baita zuen, ez soilik zuen taldean, baizik eta Euskal Herriko euskal dantza taldeetan ere, aipatu duzu, genero bereizketa esaterako, eta dantza askotan gaur egun emakumek ere parte hartzen dutela, Euskal Herrian esaterako badira taldeak lehen gizonentzat soilik ziren dantzak, gaur egun emakumeek egiten dituztenak, ezpata dantza esaterako. Zuek hau nabari duzue? Bai, guk gure taldean autu hori egin genuen duela esan nuke 21 urte. Ez dut aipatu, baina Iruñeko festetarako 2009tik ona errepertorio propio bat ere sortu izan dugu, San Fermin aldapakoaren ezpata dantza,
soka dantza egiten duguna San Blas egunean edo San Juan bezperan, Hiruburgoen egunean, trokeo dantzak egiten ditugunak San Ferminetan, uztailaren 7an, 14an, San Saturnino egunean, eta irudietan ikusten ari garenak. Eta erabaki genuenan errepertorio berri horiek sortzea, pentsatu genuen, garai honetako edo bintza gure baloreen arabera eraiki behar genituela dantza horiek, eta beraz, dantzariak hartuko genituela aintzat, eta ez gizon edo emakume ote ziren, ez? Eta, bide horretatik jorratu dugu gure bidea azken 20 urtetan, txikien dantza taldean ere berdin ari gara, eta, guk ez dugu deus asmatu, hau Euskal Herriko beste txoko batzuetako dantza taldei ikusita eta haiengandik ikasita egin dugu, egia da, agian gure eredua, beste batzuendako ere, hain zuzen ere, eredu izan ahal izan dela urte hauetan guzietan, eta iruditzen zaigu, korronte zabalago baten parte dela gurea ere. Esanen nuke Euskal Herrian, 21. mendean, izan den, dantza alorrean izan den aldaketari handiena hori izan dela, ez? Toki askotan eta dantza tradizio luzea izan duten herrietan eman den aldaketa hori, ze, dantza berri batzuk sortzerakoan agian erresago da, ez? Tradizioaren zama, ustezko zama hori ez duzunean, askatasun handiagoz egin dezakezula lan, baina tradizio luzeko dantza ohituretan ere eman da aldaketa hori, eta nik uste dut aldaketa horiek inongo zalantzari gabe hoberako izan direla, onerako. Zalantzari gabe, gizartea aldatzen ari delaren erakusle ere bai. Erakusketari begira, erakusketaz gain, apirilaren 14 arte dugunaren ibilbidea berrikusteko aukera erakusketan. Ibilbide hau 4 ataletan banatu duzu, ezta? Hori da, Kondestable jauregira hurbiltzen denak, hasieran ikusiko du, gaur egun dantza taldeaz zer ezagutzen alden, ez? Nola Iruñeko hiri gorpuztuaren parte den gure dantza taldea, Pamplonesa musika banda, erraldoien konpartsa edo txistulari eta gaiteroen bandarekin batera, eta bestetik, Iruñerako sortu dugun errepertorio horren nondik norakoak. Jantziak ikusi ahal izanen ditu, errepertorio horretarako erabiltzen ditugun jantziak, eta baita, sorkuntza lan horren nondik norakoak. Nola, izan ditugun eredu, lehen esan dudan bezala, Euskal Herriko beste hainbat dantza taldeek egindako lanak, eta baita argia dantza taldearekin batera elkarlanean sortu ditugun dantza horiek. Eta behin Kondestablearen jauregi patiora sartuta, hor ikusten alda pixka bat dantza taldea nola sortu zen, Iruñeko udalak nola hartu zuen dantza taldea sortzeko erabakia, baita aurrekariak, lehenago ere dantzatzen baitzen Iruñan eta dantza taldeak parte hartzen baitzuten Iruñeko festetan. Gero esan dugu beste parte batean, hainbat gaiei buruz eta horiek aintzat hartuz, zenolako garapena izan duen gure dantza taldeak, eta hor, gure dantza taldeak adibide gisa hartuta, Euskal dantza talde askoren garapena eta ibilbidea ere ikus genezakeen modu batean zirriborratua, eta azken parte batean, pixka bat nola zabaldu dugun gure lana, bai Iruñan, esate baterako, Iruñeko plaza berri askoren inaugurazioetan, edo esate baterako Osasunaren futbol zelai den zelai horren inaugurazioan izan ginen 1973an eta baita ere Sadarren 50. urturrenean dantzan, edo beste panel batean aipatzen dugu taldeak indako bidaiak 1975an New Yorkera edo 81an Japoniara, Inglaterrara egindako bidaiak eta bertan irabazitako sariak esate baterako, eta gero gure txikien dantza taldeari erreparatzen diogu azken panel batean pixka bat esoa etorkizunera begira jartzeko. Eta lehen esan dudan bezala, hori panelen bitartez, dokumentazio ezberdinaren bitartez, jantzien bitartez, ikusten bitartez,
aberastua eta Erakusketaz gain, bestelako jarduerak ere antolatu dituzu, ezta? Dantza erdigunean jartzen dituzten jarduerak? Hori da, aurreko asteburuan hasi ginen jarduera horiekin, dantza tailer bat izan genuen Patxilabordarekin, amatxiren dantzak, pixka bat, duela 100 urte Iruñan ze dantza molde egiten ziren erakutsi zigun Patxik, jakiteko nola dantzatzen ziren garai batean, guk ere erabaki dezagun gaur egun nola dantzatu nahi dugun, gaur egun edo etorkizunean iruditzen zaigu garrantzitsua dela jakitea nola dantzatu izan garen lehenago, erabakitzeko orain edo etorkizunean nola dantzatu nahiko dugu. Eta batez ere, asteburu honetan daukagu ekitaldi konzentrazio handiena, beste tailer bat izanen dugu asteburuan Christos Sidiropoulos dantzari greziarrarekin, Greziako dantzak ekarriko dizkigu ona, gure dantza molde askorekin ere, antzekotasunak dituztelako, eta pixka bat uler dezagun ere ez garela martziano batzuk, baizik eta Europako kontestu batean kokatua gaudela eta gure dantzek nola daukaten senidetasun bat Europako beste toki batzuetakoekin ere. Gero, ostiralean, 12an, dantza mintzaldi ziklo bat izanen dugu, Jesus Ramos, Beki Siegel eta Oier Araolazaren mintzaldiekin, eta larun batean, 13an izanen dugu emanaldi bat Iurretako, Eibarko eta Iruñeko beraz gure dantzataldeen parte hartzearekin, Susteiko Lina eta Oianei Guaran ere hariko dira bertxotan, eta hor nahi dugu esperimentu bat egin, nola bertsolariek sortzikoa kantatzen duten eta dantzariek sortzikoa dantzatu, beraz, ia hor senidetasun eta zer lotura antzematen ditugun, hori guztia zazpiko handia brass bandaren laguntzarekin, eta holako emanaldi esperimental bat egin nahi izan dugu, eta azkenekoz, igandean, apirilaren 14ean, eta erakusketari eta erakusketaren inguruko ekitaldi amaiera emateko, Euskal Barroka Ensambleren kontzertua izanen dugu, aspalditik jarraitzen dugun musika taldea, garai bateko musika egiten duena, errenazimendu eta barroko garaiko musika egiten duena, baina euskal tradizioaren lotura handia dutena, edo euskal tradizioaren melodiak ere jorratzen dituztenak garai haietako musika moldeetan, eta kalitate izugarrizko kontzertua da guretako, eta gainera izanen dugu haiek jotako doinuan gainean, dantza piezatxo batzuk emateko aukera zorgarria, beraz, uste dute, erakusketari eta inguruko ekitaldiei amaiera emateko, modu borobila izanen dela guretzako behin. Hala izango da zalantzarik gabe, egitarago oparo antolatu duzue, edo zeinek parte hartu dezake egitaragoan, ezta? Edo pixkatxo bat bada ere dantzatzen jakin behar da? Ez, berez irekia da, ez da, mintzaldietan parte hartzeko eta besterik gabe agertzea baino ez dago, hor interes pixka bat izatea, Greziako dantzen zera hori, mugitzen jakitearekin, baina pentsatzen dut, bertaratuko garen gehienok ez dugula idea askorik izanen Greziako dantza molde ez, nahiz eta agian gorputza pixka bat maneiatzen badakigun, baina diodan bezala, edozeinendako irekiak dira, sareetan eta, hor edozeinek izena eman nahiko balu, gure sareetan begiratu eta hor topatuko du izen emateko aukera, eta gero emanaldi eta kontzertuak irekiak dira, ez da sarrera ordaindu beharrik, beraz, hori guztiak edozeinendako aukera ederra izan daitezke asteburuan, hori nahi baikenuen ere, pixka bat dantza molde horiek eta gu plazako dantza taldea garen einean, plazan ematea gauz horiek eta jendearen dako musutruk, edozeinek goza alizan. Dantzaz ikasteko eta ongi pasatzeko aukera paregabea izango da orduan. Azkenik, zer esango zenioke hurbildu nahi duten herritarrei? Erakusketa tokatu zaigula pixka bat data bitxietan, hor aste santu inguruan bere alde on eta txarrekin, alde batetik
egun batzuetan itxi behar izan dugu festa egunak zirelako, baina bestetik opor egunak eta probestuta, etorri izan zaigu ez bakarrik Iruñeko jendea, baizik eta, Lurreta, Durango, Bakio, Baigorri, Giarritz eta bestelako tokitako Eibar eta bestelako tokitako lagunen bizita izan dugu. Eta oraindik ere, aste bat geratzen dela, jendea lanean hasiko zen dagoeneko, baina asteburuan oraindik ere edozeinek eta dirudienez gainera eguraldi ona tokatuko zaigu. Beraz, plan polita iruditzen zaidala, niri behintzat, nik probestuko nuke, beste non maiten balitz, dantza emanaldi eta musika kontzertu eta erakusketa gozatu alizateko aukera, gonbidatuak daudela, orain arte oso pozik gaudela izan ditugun bizitekin eta oraindik ere falta diren egunetan jende animatuko balitz, post-pozik hartuko ditugula gurean eta gainera gure dantzaritakoren bat, oraikoak edo beste dantzari veteranoagoak ere izaten direla erakusketan eta edozein gauza aukera hori ere bade. Parte hartzaren gonbita eginda, mila esker Aritz Ibañez Luzarreta duguna dantzataldeko kidea gaur gurean zatearren. Bai, mila esker zuei aukera. Literaturari begira, liburuaren nazioarteko eguna ospatzen da apirilaren 23an, hau dela eta literaturarekin lotutako programazio antolatu du Gasteizko udalaren liburutegi sareak. Idazle eta herritarren arteko topaketak burutuko dira Gasteizen aurtengo liburu egunak ekimenarekin. Apirilaren 23an ospatuko den nazioarteko liburuaren egunaren inguruan, hainbat jarduera antolatuko dira hilaren 15 eta 26 bitartean. Karmele Jaio, Jon Artano edota Antonio Altarriba bezalako egileak Goiuri Jauregian egongo dira euren lanak aurkezten. Nazioarteko liburuaren egunean gainera, literatura, musika eta artea uztartuko duen ikuskizuna izango dugu. Patxi Zubizarreta, Felipe Barandiaran, Peio Ramirez eta Mintxo Zemillanen eskutik. Egileekin topaketak ez ezik, gune tematikoak aurkitu ahal izango ditugu Gasteizko 13 liburutegitan. Zientzia, komikiak edota sukaldaritzari buruzko gune tematikoak sortuko dira. Liburutegiak, liburuz betetako espazioa baino gehiago direla ikustarazteko. Leer es evadirnos, leer es entretenernos, leer es socializar, en fin, despierta nuestra imaginación, despierta y libera nuestras emociones, nos hace más libres, leer nos hace más libres, yo diría que nos hace más inteligentes. 2024ko liburu egunak ekimena apirilaren 15ean hasiko da Ignacio Martínez de Pison idazlearen hitzaldiarekin eta 26an bukatuko da Jon Artanoren Juana lanari buruzko jarduerarekin. Ekimenari buruzko informazio guztia Bibliogasteiz webgunean aurkitu daiteke. Jaio Lertxundi artista bisualaren azken proiektua ikusgai da Ziudadelan, Mari Lamiak eta Basoko aztarnak erakusketan maiatzaren 12 arte egongo da ikusgai. Jaio Lertxundi artista bisualak ama naturaren besoetan murgiltzeko gonbitea luzatu du Ziudadelako labean duen erakusketan. Mari Lamiak eta Basoko aztarnak erakusketa maiatzaren 12 arte egonen da ikusgai. Lertxundik 2019an iratiko oianean hartu zituen naturako estenak biltzen dituzten 7 argazki eta irudi biltzen ditu erakusketak. Horra abiatu zen azken urteetako artista bisual honen bidea markatu duen proiektua. Bide esperimental bat da, non natura ikonografiko eta mitologiko batekin jolasten baita. Lamien eta Mariren aztarnak bilatuz. Lasaitasunera gonbidatzen duten eta ikuslea unibertso magiko batera eramaten duten argazkien bidez egiten du. Inigo Gomez, udaleko kultura lorreko zuzendariak, erakusketaren ezaugarriak kontatu dizkigu. Erakusketa justo Mari eta Lamiak eta Basoaren aztarnak izenburua dauka, eta justo hainbat margonetan edo argazkietan ikusi ditzakegu baso horien aztarnak adibez, justo hemen daukagu lami bat, Jaiok izendatu duen lami bat, eta hemen justo argazki bat da, baino justo izpilu egiten du simetrikoki, eta ikusi dezakegu nola natura hortik atera dezakegula lami irudi hori, ez? Eta horrez gain, justo ikusi dezakegu hainbat enbor, zuaitz, edota osto, eta horrez gain
bestelako ikusentzunezku daude. Beraz, naturak eskaintzen eta ezkutatzen duen guztiari keinu txikiak eginez, Jaio Lertxundik kontzientzia sozial bat sortu nahi du, lurrari dagokion lekua itzuliko diona. Manuel Bermejo eta Xavier Celestino paisajista nafarren erakusketa haien bizipen existentzialen irudiak biltzen dituzte margolan sorta bat aurkeztu dute. Ikusi. Manuel Bermejo eta Xavier Celestino paisajista nafarrek beren bizipen existentzialen estampak biltzen dituzten margolan sorta baten erakusketa jarri dute Ziudadelako mistoen pabilloian maiatzaren 19 arte. Lanek Nafarrako herriak, natura, landa eta hiriguneak, animaliak erakusten dituzte. Bi autoreak hiribizitzaren eta landa paisaiaren artean mugitzen dira, bere bizipen existentzialen ondorioz. Paisaia giroa partekatzen dute, baita beren ingurune hurbinenaren eta maitatuenaren isla errealista ere, baina teknika desberdinetatik. Bermejok bere aldetik Iruñako paisai elurtuak Pirinioetaraino, Lizarraldea eta Doneiako bideko paisaiak landu ditu. Landa paisaien beste estenatoki lasaiagoak eta irekiagoak dituena gehien bat. Celestinok bestalde giza referenterik gabeko pintura bihurtu du erakusketa hau. Landa paisaia da nagusi, askotan lanbrotsuak, tonu grisez eta berde ugariz eta itzalen arteko eguzki inpaktuez betetako obrekin. Ez da elkarrekin lan egiten duten lehen aldia. Ez da Ziudadelan haien obrak erakusten dituzten lehenengo aldia. Xabierrek ondo argitu duenez, oso ondo ulertzen dute elkar. Nahita nahiezkoa izan da, aukera bakarra erakusteketa egiteko, zen elkarrekin egiteko. Hartu nuen bi arrazoiengatik. Bat, aukera bakarra zelako, eta bestea, Manurekin harremana izan dugu askotan. Beraz, haien bizipenak kontatzen dituzten pinturak ikusgai egonen dira maiatzaren 19 arte Ziudadelako mistoen pabilloian. Besterik ez gaurkoz gure aldetik, bestela ere ezaztu informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak eta, bihar arte.